Skoitia izaina osaen eiden. Naturan eta artean adina bide daude bizitzan, atzera edo aurrera egiteko. Izpasterreko txoko honetako paisaiak, soinuak eta usainak gainera, bihotzean eta zentzumenetan iltzatuta geratzen dira. Iragan mendean, bazter hauetara iritsi zen mutikoari, izpide izango dugun ni naiz Mikel Laboa komikiaren protagonistari bezala. Iturria Kano Larratxe eta Mikel Laboa. Bai, hiru laguntzaile on artista handi batentzat. Mikel Laboari buruzko komikia eleberri grafikoa, zeharren ona izaten ari da nunai. Ba, bai, zorionez, bai, lan dexente suposatu du, baina harrera horrekin, eia esan haber Mikel Laboa tartean izan da, ba, imaginatzeko zen. Erronka handia be, bai, Mikel Laboari buruzko, bueno, ba, biografia, estana, biografia bat be, bai, baina bizitza kontaera bere sorkuntza lana, bai. Liburu batean biltzien. Bueno, ba, ardura itzela, egia esateko bai. Eta hasieran kezka motibo bat, eta niretzako personalki kateatuta geratzeko motibo bat. Ere bai, ba, Mikel Laboa dalako, hasta edonor, jendazko lorentzat oso garrantzitzua izan den sortzaile bat izan da. Eta esango nuke oso modu berezian, segurasko bakoitzaren zat, Laboa zalea dan bakoitzaren zat, ez? Uste dugu gainditu dugu la froga, eta, bueno, hori jendeak esan behar du, baina gu posi gaude bintzat. Euskal Herriko Unibertsitateko Mikel Laboa, katedrak eskatutako lana izan da, zelan izan da bia puntu komikiarena? Bueno, ba, justu hori ze ezta, Mikel Laboa katedraren eskari bat izan zen, hasieratik gainera garbi komiki baten bila. Zan nahi dute urbildu ziren nire gana lehenengo, eta, ba, ez dakit harritu nintzen pixkat, ez da? Bueno, egia da Mikel liburuz ba, mota ezberdinetako lanak egin daudela, baina oso garbi zeukaten komiki bat izango zela. Gero zelako komikia izango zen gainera askatasun osoz gure esku geratu da, ez? Eta, bueno, hori aipatu behar da, katedraren laguntza izan da itzela, presarik ez, alizan duten guztian lagundu, torrek posible egin du, ba, komiki hau, ba, hau dala bezala, ia lau bat urteko lana izatea, ez? Eta, ba, katedraren laguntza, presarik ez eta presiorik eza, ba, nik uste dut emaitzan ere isladatzen dela. Askatasun hori izango da, segurazki be bai, formatoak uzten du, komiki batek uzten du, bueno, ba, irudimenerako tarte hori be bai, bueno, formato ezberdinak, bueno, ba, euskarri ezberdinak, formato ezberdinak albideratzen dituzte be bai, basabiltzelako bestak beste, esate baterako eguneroko tira batekin, egunerokotasunarekin lotuta, garan ezberdinak dira, formatoak eta guztiz, baliabideak. Guztiz, bai, bueno, gainera kasu honetan, marrazkilari on bat dago hor, Joseba Larratxa alde batetik. Eta bestetik ba esan dakoa pentsan nik egunero atera behar dut tira, bai ala bai. Batzutan hobeto beste batzutan ez. Eta lan honek eukidu denbora bat, ez dana ohikoa, ez da ere esango nuke komiki baten ere. Ez da, ohiko argitalatxe batekin egin izan balitz, behar bada beste presio bat egongo litzateke. Eta uste dut denborak albidetu duela baita guk lan egiteko modu bat ezarri baino uste dut guk ere bidean aurkitu dugula, eta lan egiteko modu horrek emaitzan zerikusia izan duela esango nuke. Bai. Bueno, ze etxe berezi daukagun hor atzekaldien komikian be agertuko da, hemendik itsasoa be ikus daiteke, Legeitio be ikus daiteke. Non gaude? Gaude Izpasterren, Legeitiotik oso gertu, baina da Gardata auzoa. Eta etxe hori da Espainiako gerra hasi zenean, Laboatarren familia etorri zen etxe hontara. Etorri zen etxe hontara, euren eskamea zen emakumea familia honetakoa zelako. Eta etxe honetan bizi izan zuen, gero hainbeste markatuko zuen, hau da, ikusi zituen Gernika bombardatuko zuten hegazkinak hemendik pasatzen. Eta gero baita ere, ba, Marisolen memoriatan eta agertzen da, adibidez, ba, mengo euskera eta Mikel beti liluratu zuen zera ez da, hizkuntzaren beste doinu hori eta musikalidade hori, ez.
Orduan, esaten da, hortzaroan gertatzen diren gauza baldintzatzen gaituztela asko, segurasko Mikel etxe honetan izan dako bizipenek ere baldintzatu zuten. Zederra, Mikel Laboari buruz hitz egingo dugu, ez gara bakarrik egongo, nor dator? Beste hirugarren bat batuko zaigu, elkarrizketara. Pentsatu nahi dut hiruro garela ezinbestekoak, baina bat ezinbestekoa baldin badago, gidoilaria bigarrelako, hori da, Joseba Larratxe, komiki honetako marrazkilaria, bere bizitzaren zati handi bat bertan utzi duena, hau egiten. Estimatzen dizuegu garaiotan zuen etxean hartzea. Gure etxera datorrena, bere etxean dago Andrea. Ni ez naiz Mikel Laboa, denok daukagu Laboa bat. Horregaitik? Bai, bueno, izenburua ez dakit. Horregatik egon ziren hainbat aukera eta hori izan zen azken edo konbentzitu gintuena. Egia da, gero hau arkaitzek esaten du askotan, ez da, ditu garela erabili du materialari begira, eta badago Mikel Laboari buruzko beste saiakera bat katedra bultzatu da gainera, non dago Mikel Laboa galdetzen duena, guk esaten dugu, ni ez naiz Mikel Laboa, segurasko bere izaerarekin ere zer ikusia dauka, ez? Harrapa ezintasun horrekin. Eta harrapatzen zaitu zaudete? Bai, berriro ere, unaiek esaten duen beste esaldi bada, komiki hau dela, nola, ametsak harrapatzeko badiren olako zera batzuk, hau da Mikel Laboa harrapatzeko gailu bat saiatu gara harrapatzen. Noski, Mikel Laboa asko daudenez harrapatu dugu, segurazki gure Mikel Laboa. Eta gure esperantza da gure Mikel Laboa horretan beste irakurleek haienarekin antzadukan zerbait topatzea. Komikiak baditu ere klabeak, esaten egon gara, lizentziak eta hile guztiak erabilita. Bai, nik komikilari bezala nik horrela ulertzen dut. Komikiak oso ondo jasaten ditu fantasia, surrealismoa eta irudiekin egiten diren joku, ezinezko jokuak, ez da? Duan, gauzaiek komikietan ikustera ohituta gaudenez, bada modu bat Mikel Laboaren mundu onirik hori jendearen gana urbiltzeko. Beraz, nahiko medioa proposaz zela iruditzen zitzaigun Mikel Laboa komiki batean jartu. Ona? Bai, ez dakit hasieratik gana, agian bai komikia egiten jarri ginen momentuan, orduan esan genuen, bada oso pertsonaia komikigarria Mikel, bere gorpuzkera edo bere gorputzarekin zeukan espresioaren gatikan, bai bere izaera pixko bat, agian isila, gestualidadarekin eta humorearekin gauza kontatzekoa, asko gustatzen zitzaizkion zera mimoak, zinemutoko aktoreak, Chaplin eta Buster Keaton eta horrelakoak. Eta komikian saiatu gara baita ere bere izakera horreri keinuak egiten, pasarte batzutan binetak ezabatu eta pertsonaiak berak bihurtzen dira bineta, ez da, gorputz osoz marrazten ditugu. Eta ordan gorputzarekin egiten dute kontakizuna, umorea, batzutan testuak endut ere agian ulertu ziteken komikiko pasarte batzuk. Kolorea? Kolorea dudarik gabe. Saiatzen naiz behintzat, komikian erabiltzen ditudan, marrazkietan erabiltzen ditudan elementu guztiak helburu narratibo bat eukitzea, ez da? Eta kolorea bazen aukera bat baita historia kontatzen jarraitzeko. Alde batetik, lan aurrezte aldera, hori ere esan behar da, estena edo kokaleku bakoitzari kolore bat egokitu genion, oinarrizko kolore bat esan dezagun, adibidez Donostia urdina da, Iruña berdea da, Bartzelona granatea da, alde batetik, denbora aurrezten duzu kolore gutxiago erabiltzen dituzulako marrazteko, beste alde batetik, ondo ezberdintzen dituzu giroak eta momentuak, baina neukan beste gogo bat zumetari keinu bat egiteko, deno dakigu, zumetak marraztu zituela Mikel Laboaren azaleko, zera disketako azal guztiak, eta niri nahi gabe Mikel Laboan pentsatuta etortzen zizkidan irudiak zumetarenak dira. Eta orduan nahi nion nola ala zumetari keinu bat egin komikian. Eta hori egin dut koloren bitartez. Komikian inspirazioarekin edo artearekin edo sorkuntzarekin zer ikusi daukaten gauzak, zumetak erabiltzen zituen kolore primario biziekin irudikazuen saiatu naiz, eta gainera baita ere saiatu naiz pixka bat abstrakziora gehiago eramaten, eta orduan kolore gutxitako estenoien artean resaltatzen dute
irudimenera gehiago, irudimena gehiago bokatzen duten sortzelan hoiek, ametxo hoiek eta bar eta bar, zederra, zumetaren pasarte hori bebai, ze metafora handi, liburua zer den, ez da? Esaten gabiltzena, danok, Mikel Laboa ezagutu dugunok, bakoitzak momenturen baten, eta bakoitza, bueno, boroitzapen batekin geratuko garalako segurazki, eta ze ondo hartuta dagoen. Ikusi eta gero, lana, eginda, egon eta gero, Unai, ze ondo begiratzen den atzera, ez da? Eta ze lan egin dugun, baina nondik hasten da hau egiten, zelan izan zen, hasierako ideia hori zelan antolatu lan hau dana, eta bueno, bakotxak zelan egin duzuen? Bueno, hasiera izan zen, bueno, hasiera izan zen, enkargoa nola taldea osatu, baina ja hasiera kreatiboa, hemen behan hor, elkartu ginen Lekeition bi hiru egun, ba hasteko, hau da, hau ezin zelako egin, benga, hasiko naiz idazten ni nire etxean eta beste, ez, pentsatu genuen alako, zera ez, ideia zaparrada bat edo egin behar zala, eta batez ere ez negoziatu, baina bai mai gainean jarri zein zen bakoitzaren laboa, ez, edo, eta gero hiruron artean zer ikusten genuen, bai ala bai komikian sartu beharreko, ez bakarrik, historiako momentuak, ez bada ze, Mikel Laboari egosten genizkion ezaugarri horiek, ba, lehenago Josebak aipatu duena, bere alde komiko gag guzti hori, zer esanik ez sakontasuna, eta ez. Eta Lekeition elkartu ginen egun batzutan, eta egin genuen alako horma irudi bat, ba, zerakin, postitekin, eta gauzak apuntatuta, honek egon behar duenek batzuk modu oso zehaztuan, eta beste batzuk nahiko modu zehaztu gabean utzi genituen, ez? Egia da, hala ere, hori guzti hori egin eta gero ere, ni behintzat, egin dituen, arazo dexente, orain di Mikelen gana urbiltzeko. Osa, bueno, errespetu hori galtzeko, eta ez dakit nola esan, ez? Ahazteko, eskarari, jangoikoari buruz, hitz egin daiteke berari buruz, egin daiteke... Baina ni blokeatu nintzen, eta hor nik uste dut bai, gako izan zela arkaitz, ez da? Eta, ba, lehenengo atala komikian dagoena da idatzitako lehenengo, eta orduan, ba, Mikel Laboaren ez autobiografia bat, azte magara kontatzen Wester batekin, ba, hortik aurrera dena zilegi, ez? Eta nik uste dut hor arkaitzek asmatu zuela bete-betean bidea irekitzen, gero ikusi gehien dituen Josebaren zirriborroak, Atahualparen kantua, Western, Blueberry edo Jan Giro gogora, karren guzti hori, eta hau egiten badu lehenengo atalean, hemendik aurrera ezin gara moztu ezertarako, ez. Aukeratu dudan liburua Santa Familia da, Aider Rodriguezek idatzia eta Julen Ribasek ilustratua. 2017. Urtean argitaratu zen. Liburu hau komiki bat da eta 2018. Urtean Euskadi Literatura Saria irabazi zuen. Euskarazko aur eta gazte literaturako obrarik onena izan zelako. Santa Familia, izenburuak esaten duen bezala, familia bati buruzkoa da. Dakigunez, familia ez dugu aukeratzen. Eta Nora, gure protagonista, errealitate honi aurre egingo dio. Gainera, sekretu bat du gordeta eta kontatzeko momentua iritsi da. Berehala irakurtzen da eta etxeko txikientzat gomendatuko nuke. Jolas hori, ez da kronologikoa izango, kontakizuna, esan zu, Joseba egongo direla, Donosti egongo da, Bartzelona egongo da, Irun egongo da, bere bizitzako pasartiek agertuko dira, bera, bueno, medikua izan zen, eta burren psikiatra eta agertuko da. Claro, Laboaren biografia ezagutzen duten entzat, keinu asko eta jolaserako motibo asko, ez duten entzat ezagutzen be, ideia garrantzitsu asko, besteak beste, ez toka mairuren sorrere hori Oteizarekin, bazeuden ideia batzuk klabiek zienak, Unai eta egon behar zienak. Bai, horra aipatu diren batzuk ez da, ba, ezin da, ebitatu kronologia, mendi bertatik hasita, berak asko aipatu duelako, ez Gernikako bonbardaketaren erreferentzi hori, ezin da, Mikel Laboari buruz hitz egin, eta ez doka mairu ez aipatu. Baina era berean, uste dut nahiko garbi genukala, egin nahi genuela komiki bat, ez Mikel Laboa ez doka mairu ezagutzen ez duen persona batek, irakurri dezakena, artista berezi baten bizitza daukala esku artean. Demagun beste herrialde bateko persona bat, eta bueno, gure herrialdean ere makina bat egongo dira, ez? Hori izan gure asmoa, ez? Bai, esango nuke baietz. Alegia,
Suposatzen dut hori lortzeko gure modua izan zela ez izatea entziklopedia bat edo ez izatea datu zerrenda bat. Ze azken finean gauzaiek interesatzen zaizkio gehiago figura ezagutzen duenari eta nahi duena zehatz jakin bere berri. Baina horretarako zeuden Marisol Bastidak bere emazteak idatzitako memoriak, eta guk ere pixka bat erabili genuen oinarri bezala datuak biltzeko. Baina behin hori existituta beste gauza bat izan behar zen, jolasteko tresna bat, eta agian Mikel Lauaren gana beste modu batera hurbiltzeko modu bat. Agian, ez dakit, olako mapa sentimental bat, edo, ez dakit, nola esplikatu. Maitasuna badau, emaztarekiko maitasun hori, Marisol eta Mikel, gitarra, sortze lanari, ez toka mairuri taldeari, herriari, bebai, testu ingurua, oso garrantzitsua da Mikel Laboaren karrera eta bueno, bizi izan zuten testu inguru politiko, sozial hori bebai, unai esaten gabiltz, hemen Gernikako Donbarrak eta hemen bizi dau berak, umetan, eta hortik aurrera. Bai, eta gero bere, baita bere ikasketengatik Bartzelonara doa, ez? 60. hamarkadako Bartzelona horretara, seguru asko, garaiaretako Donostia baino askoz hiriburu zabalago bat, bueno, ja han hasita dago Nova Cançoren mugimendua eta guzti hori. Eta orduan, ba, nik uste dut 20. mendearen zati handi bat gurutzatzen dela Mikelen bizitzan, ezta? Eta era berean komikian ezin da dena bildu, ez da, baina hori ere badago, ez? Ez bakarri kronologia, esan edo, karo, ba, ze jende ezagutzen duen Bartzelonan, hemen, ba, Oteiza moduko personalidade fuerte erakargarri bat, ezin zena sartu gabe utzi, ez dakit, ez, zelan bait gure kulturaren berpizkundea edo diktadura garaiko zera guzti horretan, ba, 21. mendera arte, ba, Mikelen figura hor dago, aldez edo moldez, beti. Asko agertuz eta desagertuz hori dela bere beste ezaugarri bat, eh? Baina ematen du aukera, ba, kontatzeko, ba, ez dakit, 75 bat urte, ba, euskaldunon historia asko baldintzatu dutenak. Ba, ipatuko dut kontra vosotros, Mercedes Sorianorena, ez hainbeste idatziko nukeen liburu badelako, baina orain dela gutxi oparitu didate, eta bada idazteko gogoa jartzen duen liburu bat. Neri gogorarazi Las Pirañas Sánchez Ostizena edo Txirbesen ahotsa, eta aur biltzen da gehiago ipuinera kapitulo bakoitza ahots batek kontatzen duelako, eta teknikoki edo idazteko moduak asko bultzatu, edo idazteko gogo handia jarrit, oso ondo kombinatzen du momentua bera, lehenengo pertsona hori eta arnaz luzeagoko diskursoak edo esan nahiak. Xabier Gantzarenen Zuloa. Beti azkar eta presaka irakurri dudan liburu bat izan da, eta udan patxadaz irakurri nahiko nuke. Azko eren Euskal Herriaren jakintza. Lau tomotan Euskal ipuigintza, kantutegia, errefraua, jakinduria guztia biltzeko adorea izan zuen, eta noiz nahi erabiltzen dut. Martintxo, esaik 12. 12 apostoluak. Martintxo, esaik 13. Ez dok 13, badok 13. Ze aurrerako ja, ze modernue, tradizioari lotuta bebai, momentu baten oso esaldi ederra dau bebai, hemen ez dok 13-ri dagokionez bebai, bueno, atzer egin, nor garan ikusi, tradizio horiek, oinarri horiek hartu, berritzeko eta atiek zabaltzeko, eta, bueno, aize fresku ekartzeko, ez da? Gure kulturari bebai, bera, esperimentala, bueno, guztitik egin zuena, irebazten du, Mikel Laboa urteekin, zer hitz daukazu, iruditzen zaidalako atzera begiratu, eta gerota balioan gehiago jartzen dugula, bueno, egin zuen guztiak gizon honek. Zehose oso ondo intzuen, egon baldin bada artistarik Euskal Herrian ondorengo belaunaldietan eragina izan duena hori Mikel Laboa da, ni gandik hasita. Ni gaztegia naiz bere kontzerturik arrakastatxunetara joan izan nahi izateko, baina bere musika nire sentimentuen ADN-ean sartuta dago, ez da? Eta ni bezala, bueno, ni komikilaria naiz, baina euskal musikarietan hori biztakoa da, zenbat
ematen du musikari belaunaldi berri bakoitzak egin behar duela bere Mikel Lauaren versioen rekopilatorio, diska rekopilatorioa, ezta? Horrek zerbait esan nahi du. Horrek esan nahi du Mikel Lauaren sorkuntza pixke bat atemporala izan zela. Eta esango nuke gu saiatu garela espiritu horri jarraitzen gure komikian bertan. Ni behintzen marrazken aldetikan saiatu naiz oso gauza soil batetikan arkatza eta papera teknika digitalen zera trikimailu handia egiri gabe saiatu naiz gauza berritzaile bat egiten alnuen neurrian. Eta nik esango nuke hori dela Mikelen logika. Gitarra eta mikro batekin oso gauza berritzaileak egin zitzazken. Zeukan 10.000 pedalen beharrika. Berritzailea baina arriskuak hartuta. Esango nuke, Unai Bazara, bertsolaritzan be, bueno, etiketori badaukazu, eta orain, zeure tirak eta egiten, arrisku hori hartu, sortzaile batentzat ez delako askotan biderik errezena bez. Ez, baina hori gaina komikian jasota badago, begira, ez da, orain bai esan daiteke, Mikel Lauaren alderdi esperimentala, lekeitioak, eta nolabait ere bere bilbideari plus bat ematen diote. Baina hor jasotzen da, hori Marisolen memorietan ageri da, lehenengo jendaurrean, Gernika, Lekeitioa kantatu zuenean, gogorra izan zela. Gogorra. Euski, gogorra da, eta ez da ari kantatzen Pasaiako plazatik, ez Batista Basterretxe, eta batean, imaginatu, 70. hamarkadan, gaur egun ere, bai, ez da, baina alako pieza esperimental bat gai horrekin gainera, bai, hori, desde luego, ez da korrontearen alde egindako zerbait. Nik uste horregatik irauten duela, lehen esan dena, hau da, horrek, Mikel Lauaren entzuten duzu, zuk entzuten dituzu disko batzuk, eta sonoritateagatik, zerbaitegatik badakizu disko hau, 80-hamarkadakoa da, edo 60-koa, edo alako soinu bat dagoelako. Mikelekin hori zaila da. Eta gero bere ahotsa ere, berezia da. Ez dakit, ni baino gehiago dakien jendea ongo da, baina ni ez dut parekorik aurkitzen. Hots, bere izgarri hori, momentu baten esaten dabe, bai ez da, min hori, min kolektibo hori, sasoiak eragiten zuen min kolektibo hori, bueno, harrapatzeko gaitasun hori daukana, bueno, hori guztia ikusten delako, liburuak badu soinua, bebai, ze artefaktua gustatzen zaizkigu guri hemen, ze artefaktu denau, esan dugu, adinez berdinetara, bideratuta, transmisio lan ikaragarria egiteko baliogarria, baina era jostagarri baten horrek ere, bueno, beste plus bat ematen diolako, badalako helburua asetu, ezagutu zutenak, eta esan dugu lehen, iritsi ez da, bueno, jende barriaren gana, gazteen gana, edo Mikel ezagutzen ez zuten nen gana. Bai, nik esan nuke komikiak formato bezala, edo medio bezala, badukala potentzialo handia transmisioan. Erreza delako, erraz ulertzen da, hizkuntzarekin ere bai. Gertatu izan zaigu, euskeraz oso ondo ez dakien jendeak, komiki euskeraz irakurri ahal izan duela. Komiki hau ez da hainbeste testuan oinarritzen, testu eta irudien arte uztarketa bada, baina gauza asko irudibidez bakarregan ulertu daitezke komikian. Eta horrek erakartzen du, agian beste modu batera horbilduko etzen jendea, bai euskarara, bai Mikelen figura ezagutzera, eta hor da, hori da, transmisioen erraminta oso egokia izan daiteke. Hau bezala, edo Mikelekin bezala, beste pertsonaia edo kontzeptu askorekin egin daiteke. Nik uste komikiak horretan oso lagungarriak izan daitezkela. Ez? Posgarria da, niretzako bintzat. Bai, eta iruditzen zaitea, hau izan beharko zela bidea, sektore bezala ere, bai. Batzutan, niri pena ematen dit, Euskal Herrian dagoen izugarrizko talentua ez gehiago esportatzea. Eta iruditzen zaitea, Euskaldunak osonak izan gaitezkela gauzak egiten, baina ez ainoa gauzak saltzen. Eta pozgarria da, horrelako bideak irekitzen ikustea, eta espero dut harrera ona izango duela Katalunian. Galdera sakona da hori. Ilargiaren eta aldartearen arabera, nire barruko 11 estitxo irisarri egia horietako bat, gailentzen da.
Lau esku eta 11 begiren dantza izan da gure lana azkenean. Agurtzanean duetzaren sormena eta bere fokoa ezinbestekoa izan dira lan honetan. Apustu batengatik errekara salto egin nuen. Om namo Narayanaya. Euskaratu beharko banu, behatzen edo ikusten duen hori naiz. Profesionalen artean antxontegiari aukeratuko nuke, baina ez dakit barrearen barrez afari perfektuaz edo janariaz gozatzeko aukera izango nukeen. Ba, beharroa da egozentrikoa izango da, baina gurea. Besteenak ekarri beharko banitu, ba, lagun batek bere garaian gomendatu zidan printze txikia bizitzan behin behintzat irakurri beharrekoa dela iruditzen zait. Gertukoek publiko ona naizela diote. Egunero barre egiten dut, ez dakit aukeratzen bat, baina elkarrizketa honetako hirugarren galderak, erantzuna gogoratzeak berak ere barre egin arazi dit. Sektorea aipatuta, bai bata bai bestie, basabiltzie, eleberri grafikoak sortzen, azkenaldian, zer ari da gertatzen? Ze boom esango dugu, bueno, ez dakit zerotik egunera, baina urtero, bueno, badau, liburu eder asko aukeratzeko eta gozatzeko, nola ikusten duzuen? Bueno, nik uste baietz, ez da, uka ezin da, azkenengo, ez dakit, dozen erdi bat urte behintzat, edo gehiagoetan, ba, bai kopuruan, esango nuke baita kalitatean ere, zer ikusia dauka behar bada gu hegoaldeko euskaldunok, bizkat beti Espainiaren eraginen bizigarenok, ze mugaz bestalde beste histori bada, komikaren prestigioa eta barrez. Esango nuke hemen, eleberri grafiko deitzen den fenomeno horrek eukiduela alako eragin bat, ez? Lehen komikia TVO-arekin lotzen zen aurrekin, eta eleberri grafikoren kontzeptuak ekarri duela, beste aldaketa bat, beste onarpen bat. Baina baita, nik uste dut, badaudela inguru batzuk, eta hor nik behintza personalak ezin dut aipatu gabe gutzi, Xabiroi aldizkariaren eragina, Dani Fanok hainbat urtetan, bere inguruan sortzen joan den marrazkilari, gidoilari, jendearen taldetxo, zabal, eta zera hor, horrek ere ekarri duela esango nuke nik, ez da, badukala zer ikusia. Zaretze bat egon dela esango nuke, Xabiroien inguruan, marrazkilariak eta idazleak eta elkarra ezagutzen joan gara, eta hori oinarrizkoa da sektore bat osatzeko. Sektorei gabe zail, deno gara frankotiradoreak, eta frankotiradoreekin ezin duzu estrategia bat antolatu, ezin dituzu bat diru laguntzak eskatu, hori ere klabea izan zen, orain Eusko Jaurlaritzak komikien sorkuntzari ematen duten diru laguntzak. Baina, azken finean, uneiek esaten zuen bezala, nire ustez orain komikia boladan dagoela esan dezakegu, munduan ere boladan dagoelako. Kontua da Euskal Herria pixkat beranduago iritsi dela olatu hori. Nik esango nuke, azkenengo 20-15 urteetan izan duela komikiak horrelako eraberritze bat, publiko zabalago batzuetara heldu ahal izan da, eleberri grafikoaren kontzeptu horrengatik, azken finean komikiak dira. Baina, bai formato eta bai tematikaren gatikan, agian irakurle helduago baten gana, edo ezain espezifikoago, edo ezain zaletu baten gana iristen den formatoa da, eta horrek albidetu izan du komiki gehiago egitea. Eta hori orain iritsi da, edo azkenengo 5-6 urtetan iristen ari da Euskal Herriera, eta eskerrak oso pozik gaude. Harrera, nolakoa dute, jendeak nahi du irakurri? Nik banuen beldur bat. Ikusten genuen komiki gero eta gehiago zeudela, ez ginen hain ziur komikiak gero eta gehiago irakurtzen zirenik. Niretzako Mikel Abaren gure komiki hau bai izan da termometro bat, esateko, bueno, azalberean Mikel Aboa, Unai Iturriaga eta Arkaitz Kano izenak, horrelako komiki batek ez balin badu ondo saltzen, horrek esan edo Euskal Herriak ez ditula komikiak nahi. Ba, ondo funtzionatzen ari da, beraz, bai, Euskal Herriak nahi ditu komikiak. Termometro bezala esango nuke baietz, jendeak, ematen balin badiozu bere intereseko gai bat, ez dauka inolako oztoporikan komiki batean iristen balin bada. Igerabidek betidanik izan du naturarekin loturaren bat. Oraingoan, autobiografia sentimental modukoa sortu du irakurleontzat. Zeintzuk izango dira bere haurtzaroko eta helduaroko oroitzapenik goxoenak?
Ipuin sorta honen bidez, 20. mendean zehar bidaiatzeko eta hainbat emakumeren bizipenak eta istorioak ezagutzeko aukera izango dugu. Baita, garai hartako gizartea, politika eta kultura antzemateko ere. Egungo euskal musika jaialdietako azterketa bat eskaini digu Urzelaik, non tradizioaren eta gizartearen aldaketaz diharduen. Idazlearen esanetan, marka bat eraiki nahi da, ez herri bat. 2008ko abenduaren lehenean eman zuen azken atxa Mikel Laboak, baina ezin da esan bere ahotsa horritzali zenik. 15 urte beranduago gu saiatu gara harrapa ezina den Mikel Laboa hori komiki batean harrapatzen, kaiolaratzen. Baina aitortu behar bada egia, ez dago Mikel Laboari egoak ebakiko dizkionik.